Eneko, eman diezaiogun errepasotxo bat euskerak iparraldean bizi duen egoerari. Hasteko ezagutza, nola gaude? Nahi ginuke hobea izaitea, asko apaldu da, 96tik ona ia 6 puntuz apaldu da, biztanleriaren 26ak Euskara bazekien 96an, eta 20ra jautsi gira orain. Datu kezkagarria da, ze masa kritikotik biziki urrun gira Euskaldun batek eroso Euskaraz hitz egiteko aukera izan dezan. Portzentaiak aipatu dituzu, baina kopuruetan nola gabiltza? Egia da, bi aldetatik beti ikusi behar dela errealitate hori, eta gainera kopuru absolutuek berri biziki on batek hartzen digute. Ikerketa soziolinguistikoa egiten denetik, azken bi neurketetan, ohartu gira kopuru absolutuetan ia hemorragia bukatua zela. Hau da, Ipar Euskal Herriak, Lapurdi, Bas Nafarroa eta Suberoak, ez duela gehiago iztunik galtzen, eta alderantziz, 5 urte guziz, ja 100, 200, 300 Euskaldun irabazten dituen lurraldeak girela. 51.000 Euskaldun izaitetik pasagira, 51.500 Euskaldun izaitera. Horrek zer egan nahi du? Hizkuntza politika publiko eraginkorrekin, posible dela Euskararen bizi berritzea lortzea, Ipar Euskal Herrian ere bai. Eta lurraldeen arabera, zer nolako desberdintasuna ditugu? Tarte biziki handia bada, Ipar Euskal Herriko kostaldea eta barnekaldearen artean, naiz eta desberdintasunak pixkanaka gutxitzen ari diren. Argazki biziki simple bat egiteko, Ipar Euskal Herriko kostaldea, Baiona Angelu, Miarritze hiri ere muan biziki frantsestua da, eta Euskaldun kopurua eta Euskararen erabilera biziki apalda. Adibidez, Baiona batean, gaztelera entzuten da gehiago, Euskara baino. Eta barnekaldean oraindik, bereziki Bas Nafarroa eta Siberuan, bai Euskararen ezagutza, bai erabilera oraindik gotorleku dira. Hor aldatzen ari den lugaldea da, entrekosta deitzen dugun hori, hau da, Lapurdi barnekaldea, etxe bizitzaren presioaren ondorioz jendea geroz eta barnekaldea gora doa bizitzera, eta berekin dakar bere elebakartasuna, eta horrek suposatzen dituen aldaketa guziak. Eta adin taldeen arabera? Ipar Euskal Herrian deskribatzen dugu gehienetan adin piramidearen bi soletan dela Euskaldun kopurua handiena. Hau da, helduek, etxean Euskaldundutako adineko belaunaldi hori, eta gazteak, Euskaldunak dira ere gehien bat, eta haiek eskolan edo ikastolan Euskara ikasi dute. Eta bien artean, bada belaunaldi sakrifikatu, hau da, gurasoen belaunaldia, gehiena erdalduna dena. Hor, transmisioan etena izan zen, ez? Transmisioan eten bat izan da, eten nahiko bortitza, eta eskolak segurtatu du, familiak segurtatzen ez zuen transmisioa. Adin piramidearen solatik dator aldaketa. Gazteria geroz eta euskaldunagoa da, geroz eta prestatuagoa da, eta pixkanaka gazteriaren espaldetan izanen da Euskararen etorkizuna Ipar Euskal Herrian. Askotan esaten den, jakin bai eta erabili? Iduritzen zauku gazte esparruetan Euskara erabiltzeko naturaltasun eta kode berri batzuk ari direla berreskuratzen, eta horrek ere optimismoz jazten algaitu ein batean. Eta jarrerak? Nolako jarrerak ditu iparraldeko biztanleriak euskararekiko? Begira, jarrera aldetik ezkira Euskal Herriko beste eskualde batzuetan bezala, Nafarroan adibidez nun biziki polarizatua den iritzi publikoa, Ipar Euskal Herrian... Hemen ez? Ez, aldekotasun nahiko handi bat bada, eta hau zinez gure indargune handi bat da. Eta biziki interesgarria dena da, 2025ko udan, Frantziako IFOP institutoak, beraz sondeoak egiten dituen instituto nazionalak, aztertu ditu biztanleen jarrerak hizkuntzekiko. Ipar Euskal Herrian, biztanleriaren 82ak bat egiten du Euskara koofiziala izaitearekin. Asko da hori? Ikaragarria da. Hautitsi guziak hortaz jabetzen balira, ja presio gehiago igotzen alko ginuke Pariseruntz estatutua legea aldatzeko. Eta bigarren datua da, biztanleriaren 76, hau da, bierena, ados dela Euskararen irakaskuntza derrigorrezkoa izaitea Ipar Euskal Herriko ikastetxeetan. Beraz, hor, terrenoa prest dugu, biztanleria prest da, iritzi publikoa prest da, sekulako aurrera pausoak eman ditzagun, hizkuntza politika publikoan, eta hau sekulako altxorra da, Euskararen alde lan egiten dugun ontzat. Eta bada, pedagogia eta bitartekaritza lan bat egiteko, jende guzia horrek, gure auzoek, gure lagunek, gure lankideek, jakin dezaten eta uler dezaten hemen Euskara ikasiz, mundu oso bat deskubrituko dutela, eta horrek idekiko dizkiela perspektibak. Eneko, eta aurrera begira horretan nun
ikusten dituzu indargunerik handienak hemen? Egan ezake bat gazteria dela eta bi gure egora kaskarrak emaiten digun bizi gogoa. Euskara ez denez ofiziala, gure egora komplikatua denez eta beti aizearen kontralan egitea behartuak girenez, horrek behartzen gaitu kreatiboak izaitea, behartzen gaitu sortzaileak izaitea, elkarrekin lan egitea, kooperazioa ere garatzea, eta egin batean ere pixka transgresiboak izaitea. Eta transgresio hori biziki beharrezkoa da, eta behar da Euskal Herrian, arnazgune izaera duten herri batzuetan galdu den zerbait da. Hau da, uste dut dugun indargune bat Ipar Euskal Herrian. Adibide batzuk? Adibidez, gusten delarik, baduela ia 30 urte EHZ bezalako festival bat antolatzen dela bakarrik gazteen esku. Eta justuki duritzen zait gazteek naturalki ekartzen dutela Euskara haien esparruetan. Adibidez, bada Lapurdin zonalde gris bat, sarnegu zonaldea, eta begiratzen direarik herriko bestak, gaur egun herriko bestek ze estetika duten eta ze hizkuntza erabiltzen duten, ni harritzen naiz 1000 franga batean adibidez, kartelak euskaraz izaitea, programazioak haintoki handia emaitea euskal kulturari, eta hau duela 30 urte etzen pentsatzen al, eta hori da gazteek ekartzen duten zerbait. Beraz ikusten duzu hor, aurrerapenak badirela. Badirela eta gazte hauek zahartuko direla, beraz behar bada hortik ere beste esparru batzuk zabalduko Beraz badugu partida oraindik. Nire ustez bai, beharrik bai.